Bikote famatu asko daude, bai, Barbie eta Ken, Lauren and Hardy, Oliver eta Benji, baina esan ditudan bikote guztiak fikziozkoak dira, eta gaur benetako bikote bat etorriko da. Kirolariak dira eta top kirolariak, Zubeldia eta Zubero. Ai, ama, oraintxe konturatu naiz, top kirolariak eta ZZ top. Ai, ama, hau dau bikotea. Ongi etorri bikote, hau pa Julen da hau pa Imar, zer moduz? Ondo. ZZ top, baina zueke ZZ top zeate, ez da? Bueno, oin bai. Oin bai, Zubero eta Zubeldia, ez da? Zeta gehala, seguro, hori bai. Zeta seguro. Bueno, buen arte ibilizeate puri-purian tropelian, eta buen aizeate beste modalitate batutan, ez da? Bizikleta gainean. Bai, gure denpora pasau dugu ja profesionalana, eta hoi, bizikletaz disfrutetan apurtxo gehiago. Bai, bueno, esan leiteke du bai, aventurako lasterketak biala, ez? Zein da azkenengo aventura indezuena? Azkenekoa Kroazia ningo. Kroazian, zenba kilometro, nola izan nuen hori? Lau egunetako proba bat, mendiko proba bat zan, eta, bueno, antxe prologo bat eta 4 egun, bai. 4 egun, jope. Eta, urrengoa, zein dator? Bueno, bantxe garatuko ditugu, nundik noa ebiliko dian, eta, bueno, ingo deuna da, eundoko entxaladilla, gio, baina batzuk salteatuta, zoze xanua eta ona, eta liberian nundik noa ebiltze zaten ezautu, ez da? Mila esker tortzeatik, eta hor txegiatu zaio, ikaragarri datoreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, entxaladia egiteko garaian molde baten ingo deula, eta gero lekak. Azteko entxaladia egiteko hemen dazkago osagaiak. Eta ingo deuna da, patatak egosi, arrautzak baitare egosi, eta gero ingo deuna da, bi arrautzauekin maionesa. Eta gero ingo du, bieretan. Bueno, bieretan ez, bi nasketa ingo ditugu. Bat, patata maionesakin soilik, eta bestia hemen, olibak, luzoker rozpinduak, egaluzia eta antxoiakin, hoi den ingo deu txiki-txiki, eta horre ere bai maionesa sartuko jau. Eta gero molden ingo deuna da, hemen txe, hemen daka plastikoa filma jarriko jau, azpin patata jarriko jau, gio, beste nasketa, berrize patata, berrio nasketa, bukatuko deu patatakin, da itxingo deu. Eta hau gailuan sartuko deu. Hoi bai, hemen egozitu gorringotatikan, bat utziko deu, baitare luzoker pare bat utziko ditugu, hori gero, buelta maten deunian, eta teatzen deunian, ingo diuna da, gorringo barraiatuta bota gainetikan, eta luzoker pare bat, apaintzeko. Eta igual antxoia pusketen bate bai, hor jarriko jau. Vale, eta hori izangoa, lehen da biziko errezeta. Eta gero ingo deuna da, hemen baina batzu dazkau, lekak, nahi zuen bezala, eta ingo dituguna da, garbitu, tira finetan jarri, ingo ditugu egosi txiki bat eman edo eskaldatu bat, eta gero ingo deuna da sartaian, batzu jakin salteatu, baitare urdai azpiko pixkat, tomate ingo deuna da zuritu, pepitak atea eta mamilakin bakarrik geratuko gea, eta ingo deuna da hori ere, salteatu, tomatekin, lekakin, eta gero arrautza gure, hori egoste deunian, batea egosiko deu, eta ingo deuna da gainean raiatuta gota. Eta egin behar deuna da lana garri, hemen patata jarriko ditu martxan, arrautzak egosten, eta baitu, hemen bilo jarriko zate, baina zuitzen, bale? Hau ez da karrera, bale? Lasai biliko, bale? Bai, horretik izan izan. Hemen ningo zuena da, baitu, adibidez, nahiko luze daude, txortenak enduko zio, puntare bai, eta hau adibidez, 3 pusketetan ningo jau, eta gero ingo izio naek, mendikan, kiltxo batzu, bale? Bakotxetik 3 adibidez, horrela. Eta horrela, txukun jarriko isi hau danak, eta gero egozi txiki bat emango zio. Bueno, eta aldi berian mingaina eman bertzio, bale? Hori. Bueno, kontatu, ultra trail, nola ditze jo zuek egiten nahi zeaten guengo karrera, hoi edo historia? Bueno, adibidez, azkeneko denboraldian ibiligea bi lasterketan ez? Bat, Hego Afrikan izan da, eta komentatu duen bezala bestia Kroazian. Hauek bikotek egite dian mendiko lasterketak. Pareja zeate hortxe beti. Hori da. Eta nola deitzen dira
Bueno, hau daude Epic Seriesen barruan, ez? Epic Series. Epic Series, bai. Eta Epic Series horiek zer dazka, igual lehiaketa o desberdina eta gero puntuak hartzen juten dira, o nola ziak historia? Puntuek ez da, baina, bueno, bai, iten da Sudafrikakoa da holan nagusiena, eta Bai. gero ja Europara etorten da, beste lasterketa batzuk iten, bai, Kroaziakoa, bai, Suizan, Andorran, eta... Eta zenba daude denea? Basta, lau bai, Sudafrikoa bai, lau bat. Lau bat daude, Bai. eta lau eta jute zate, puntua garoteko, o aukera egiten dezu bat, o bi, o hiru, o... Aukeratu pare bat, eta Hori da. ondo datorren afetxatan, ba... Hori da, aurten bintzat biteko asmoa genukan, eta bi egin ditugu, eta, bueno, bai dako proiektu bezala, ba, bueno, Gehiago egiteko. aurrerantzean egiteko, geratzen zaizkigunak egiteko. Eta bintzat. hor geho sailkapena nola di, joa, lauretan puntuatu inbiar da, o proba bakoitza independientia da? Independiente dire, Vale, bai. zemuz gatu sinaten Kroaziakoan. Kroazian, ondo, bai, bastante topa marin ondo, gero, bai, no? topa. Bai. Top amar, Bai. Hoi zer da, margarren, o behatzi, sortzi, o zazpi, sei... Uste, behatxigarren Behatzigarren, bai, bai. behatxigarren. Vale. Ba, baina Top behatzi, top kuriosidade bezala, Kroaziakonek 4 Islands izena du, Vale. lau isla, Vale. eta bueno, lau isla ezberdinetan kompetitzea, egun desberdinetan, eta orduan bitartean, ba, gaua, barkuan egiten. Bai, Eta mareatzeken antzako gaixi, no? Ose, bueno, nahiko nahiko ondo ferri egiten da, handia, eh? ferri nahiko handia. Neko ondo ite, eta neko itxasua, bueno, lasai tokatu zamentzat, eta... Claro, Mediterraneo, Ondo, ba, bai. zuek hemen ohituta ez da. Hori da. Bueno, Ua piztina bezala, guetako. Oituta ez baina, egin iten da. Ondo. Bai. Bueno, eta nola dia pro hauek? Nola moldatze zeate, ez dakit bikoteka da, baina kontatu pixkat, ez dakit unantzako nola di joan historia. Bueno, a ver, honi lasterketak azkenengo indogusenak, bai, batera joan bargara, eta ezin gara separau bez ezin da Vale. esan, bueno, bai, zu aurretik joan, da ni atxera honoa, eta holan, ez? Joan behar más o menos, ba, biok batera. Da dire, ba, azkena turba moduen, baina parejaka. Azkenan diez eta etapa, ba, Sudafrikakoa lau etapa, Kroaziakoa lau etapa, eta bueno, depende ze... Zenbat kilometroko etapa dia? 100 kilometro ingurukoa, más o menos, Media median. egun, 100 kilometro ditu Hori da, Bai, bai, Eta median. ez de karretera, bai, karretera lurra tokatzekena, ez da? Errepidea kruzatu gehien ez ere bai. gehien, Bai, dene- osea, errepidean gutxi. Hori da. Ostras, gogorra, orduan. Hori da, eta gogorra ite da, esate Bai, zu, ezta? azkenerako, bai, eta, bueno, kurioside bezala, ba, bueno, ondo zagutu bertzea, ez, zure bikotiakin, ez, adibidez, Julen, ba, bueno, ni baino jaioa da, berantza, eta, bueno, beak ezagutzen hau, ez, nire velozidadea zein dan, eta aurrera maten hau, ez, eta aldiz, ba, bueno, gorantzakoa, ba, batzutan ni hobeto noa, eta aurrera pasatzen naiz, eta, bueno, da, aldan bion artean aldan azkarren iristea. Ze ona. Eta adibidez, hor gero, egunero danak bate ateatzen zeate? Bai. Bai, Bai. Orduan egunero etapa de berri bat bezala da, ezta? Karrera berri bat, badaude hor gailurreko premioak, edo etapa horreko garailean premioak, edo... Egunero goten da. Egunero bai, goten da. egunero goten da. Baina hor garrantzitsuaek bukaerakoa, ezta? Hori da. Generala, Generala, hori da. generala. Bai. Bai, generala ba, garrantzitsuena hori. Vale, eta hor zoaztenian bilok adibidez. Badakit hemen, bai pintxasuak, bai historiak, ez da leno profesionala zinatenian bezala, o bokailuak hartzi zuela, Horre hartzi zuela. ezin duzu altza eskuetan kotxeetan. Nola kudeatzen dezu hori? Bueno, alda moduen. Bai, jakin eman berdezula, bueno, badaude habituamentuak eta puntuak nun mekanika guneak badaudenak, ez? Guk aurretikan uste ditugu agian beharko genituken gauzak, Vale. baina besteena gainean eramadeu, pintxazo bat eduk ezkeo. Zenbat habituamentu daude, zenbat gune daude? Hiru egun edola. Hiru edola. Eta, bueno, han ba, uste zure bidoiak edo katia arreglatzeko eslaboia, eta, baina, Eta gainean... bihar basu harrapatu eta beste laurra Hori da, harrapatu. hori da. Kuestioa da, kanpoko laguntzik ezin dezula euki, eta zuk izan behar dezu, ba, bueno, gai, esoen problema eukita... Paris Dakar bezala, Antzeko zerbait. Ona. Eta hor zein dek hartzin kena hor herramientak eta historia, hor zein dek manitaza. Nik eraman, Julen oso jaipa da mekaniko bezala. Bai. Geran errepartitzen doa buru Claro, lanak. horregatik, hor dana, eta ondo itzen da homerrik lehenu, ezintzate hor, ez da baian hasi, hor, karrera erdien, ez Eta da? nera hori, nervioso pareta pasara batxarrago da. Bai, Azkenan denpora gehiago galduten dozu, eta hori da azkenean pintxaso bat edo aberi bat ekusuna, nobeto da, lasai hartu, konpondu, aimarrek atatzen da berraminta guztie, eta bueno, ese bezu hau, pa, eta... Ni pentsa lanak ititu kasu hori. Ona. Eta holakotan,
Zerdek, aberia gehiago teia olako errepidetan, errepide normalian baino profesional mailan eukitzen dituzuna? O adibidez ez da gogorragoak dira eta saiago dira pintxatzen edo... Ez, azkenean gehiago. Gehiago. Pintxasu bat oso oikoa da. Pintxasua azkar konpontzeko edo metxa basartu edo... Eta gaur egun ez daude keblarra jarri eta ez dakiz, eta holakoak eta egiten dira edo... Bueno, azkenean hor bai mejorazko gondire. Azkenean oin jatu belezagargoa likidoa barrutik eta horrek, pintxaso txikitxoak eta hori dana konpondu egiten da, baina, alanda guzti beti da azkenean beti pintxasoa dut, baina, Eta karrera hauek zitituzue, mendikoakin o gravelakin edo errepikoa seguro, esan dezu guruta bakarrik dituzela eta... Bueno, egiten dugu, bie batera goazena normalean mendiko biziketa gar, baina bai oin bastante modan dau graveleko lasterketak, eta batera pareja eta ez dugu iten, baina bai lasterketa asko indugu bio kasik igualak, orduen, bai... Eta zen zaugarri dazka solako bisileta baten? Bueno, errez ulertzeko nik izango nuke gravela guain modan dago modalitate bada, eta batez ere onera Euskal Herriera orain asko iraidan iristen. Eta esango genuke mendiko bizikleta eta errepideko bizikletan dagoen zerbait, tarteko zerbait dala, ez? Kotxe sub oie bezala, simil bat egitarren, bai, olako zerbait, ez? Eta, esango genuke bizikleta ikusi eskero, errepideko bizikleta bat emateu, bai manillakak eta komponenteak eta hori. Bai, nigo rei jarri ezkeo gurpila lixuak, esango nun errepideko bezala, ez da? Bai, hori da, ez? Berezitasunako dauzka, ez? Agien ez dazka montan baik edo mendiko bizikleta bat bezain gurpil potolo, baina bai daukala bere koskak eta desarrolloak ere bai, mendirako eta pixkat erosoagoak izan behar. Errakatxarruak, gaur egun bizikletak ere zema gaustatziko lago bizikletak? Bizikletak asko. Asko gaustatzi, ez da? Baina, denetari dago, ez? Motorra moduan. Baina rindi joana berdik, motorra hola emana. Bueno, lagunak, hemen txea igea, patatak egozten, arrautak egozten, ingoituguna da lek hauek, bukatuko ditugu mostia eta eskaldatu ingoitugu hemen uretan, pixka gehiago batako dugu hemen, eta ingo duena da erreportai bat ikustea jungo geha, ados? Perfecto. Zehazki jungo geana da Lizarraino, bertan ustaldikoa daude, eta gaur ikusiko ditugu, bainatxoak nola ekoizten dian. Oazen ikustea. Eguerdion, Joseba. Bueno, aspaldiko partez, Borja naiz, gogatzen ez baduzu, eta hemen jarraitzen dugu, Lizarran gure baratzekin, eta gaurkoan leka jasotzea jungo ea. Bueno, hemen gaude Uztaldiko baratzetan. Uztaldia 11 urte da matzagu nekazaritza ekologikoa egiten, eta sortu ginen pizkoa gaztetxeko asanblada batetik. Lizarran bertako gazteria elkartu ginen, eta pizkoa pentsatzen gure gerokora zegingo genuen gure bizitzaekin. Eta horietako proiektu bat, izan zen hau, zeina sortu genuen 3 lankidek. Enpresak aurrera jozun, eta orain 2 lankide geratzen gara, bizi eta lan hemen egin nahi dugu, eta horrekin aski dakagu. Negutegian ekoizten dugu barazki asko, baita ere kalean egiten diren barazkiak. Eta gure espezialidetako bat zainzuri berdea ekoizteana, eta horrekin atope gabiltza. Pues hemen Lizarra aldean, gure esperientzia esan diguna da, lekak negutegi barruan oso ondo ekoizten direla. Hemen azkenean nahiko hegoaldean gaude, eta ezetasun falta hori kalean min asko egiten die. Orduan negutegian ezetasunaren kontrol hori daukagula, oso eremu aproposa da lekak ekoizteko. Oso garrantzitsua egiten zaigu hemen negutegia margotzeana. Hemen kriston eguzki pila izaten dugu, udan bereziki eguzki ordu asko, eta margotuko ez bagen dituzke landareak erreko ziren. Eta ez genuke mantenduko behar duten ezetasun hori. Erabiltzen da pintura alagua natural bat, euriekin eta juten dira poliki-poliki garbitzen. Orduan, azkagu ja negutegia garbi, neguko ekoizpenak aurrera ateratzeko. Ikusten dezuen bezala, landaria beteta daude, orduan, lehenengoa jaso bezain laster, hau oso azkar juten dira beste guzti txiki hauek haunditzen. Nahiko fin izan behar dezu zainketak orduan, izurrite asko dauzkate, bereziki armiarma gorria eta pulgoiak. Orduan, eguneroko lan bat da, produktu naturalak erabilita, plagei aurre egitea
pues, oso bidezkoa da, zen bestela genuke bat ere jasoko. Leketan eta beste produktu askotan, izurriten kontrola egiteko beste mekanismo bat, erabiltzen dugu dela kontrol biologikoa. Sobre honetan dauzkagun akaroak jaten dituzte armiarma gorriak. Orduan, egiten duguna dira 3 metroka edo, jartzen dugu sobrezitoak, eta juten dira ateratzen poliki-poliki, eta orduan armiarma gorriaren poblazioa kontrolpean uzten digute. Hau leka helda varietate bat da, oso komuna da, oso leka handiak egiten dituzte, hauen lehenengoak izan da, oraindik txikiak dira, baina 20 zentimetro, 25 zentimetroko lekak egiten dira. Eta hauek daukate honena, leka normalean egunero jaso behar dira, baina variedade hauek gehiago luzatu dezaiekezu jasopena. Pare bat egun ego zaitezke jaso gabe eta gero dena guztira jaso. Orduan gure txat oso garrantzitsua da hori, ez? Egunero ibili behar ezean, pues, 2 egunetan behin dana jaso. Leka behin jasotzen hasten zaenean ur pila behar dute, hau da, fruitu pila azkate, orduan egunero hasi behar dira eta hazkuntza horrek behar du ura. Orduan egunero urestatzen ditugu, pare bat orduz, goteo bidez, eta ikusten duzu ezin den emaitza leka gozoak, herri osorako. Maila bidez tutoratzen ditugu lekak, eta behin maila goikaldean heltzen dienean, honen moduan, pues hau egiten dituguna dira kimatu. Kimatu zen bestela, lekak egingo zuena izango zen berri jaitsi eta hemengoei argiak kendu. Orduan honekin, pues kimatzen juten zera eta ere behartzen diozu landareari berriz beti gora asteana. Leka hauen salmenta oso salmenta noa dakate. Azkenean hemen Nafarroa aldean ja oso jende gutxik egiten du leka, bere garaian jende asko egiten zitun. Baina orain gutxi geha, honekin sartzen garen nekazariok, eta leka guzti hauek denda txikietan saltzen ditugu. Leka gehiengoak landare kontsumo taldean saltzen ditugu, Iruñean, eta oso harrera ona izaten dute behin denboraldia hasten garenean. Eskuetatik entzen dizkigute. Bueno, Joseba, gure lan egin dugu, hau jasota dakagu, gomatxoa jarri eta salmentarako prest, eta hemen jarraituko dugu, uztaldi barazki gozoak ekoizten, Euskal Herri osorako, beraz, urreno arte. Aupa Borja, eta aupa zuen proiektua, eta ea olako asko ateratzen dian, bagudanok ondo elikatzeko, ez da? Egi esan gaina ekologikoan, gaina gazte asamblada batian ateata, eta venga, aurrea. Mila esker eta jarraitu horrela, gugurian jarraituko dugu. Hemen txein bihar deuna da, betu, lekak hemen dazkau, eskaldatu bat emango dio, eta gero hori ja prestutziko dugu, hemen batzu jakin, tomatekin, eta ordai espokekin salteatzeko. Hemen dakau maionez egiteko, eta hemen hasi bergea ensaladiantzako basuritzen egosi zaizkigun patata eta arrautzak. Hemengo arrautza bat gorde ingo deu gero orgainien botatzeko raiatua, bale? Beste laurak, bai botako ditugu puxketetan barrua. Orduan, labana hartu, eta behitu, hemen dakazue, hau esku garbitzeko, eta zagorrak aldituzue bota bera, bale? Txukun ibiltzeko. Eta ingo zuena da, adibidez, alde batetikan, Igaimar, hemen bota patata, bale? Hasiko naiz. Eta beste alde, euk hemen txebota, arrautzak, ja laukitan inda, bale? Eta nire bai jungo naure hau pikatzen, da bertan botatzen jungo gara. Bueno, eta hau esan da, nik inbiarretena da, bitu tomatia jungo nahi txiki-txiki eta txukun jartzen. Bueno, eta mingaina ematen jarraitu biharre, bale? Bueno, bakite bai topera izaatela, bueno, izan dituzula Titan Desert, ezta? Hoi, desertutik gandibilitako probak dira. Bai. Zenbat kilometrotan nola izaten dira horiek? Bueno, hori da, azkenean, hasiera baten Marroko zenbakarrek egiten zen, gero Arabiara pasau da, baina, bueno, batez be gehien iten dana, Marrokozeko prueba da. Bai, originala Marrokozekoa hori da. Vale. Da, iten direz, 6 egun direz. Sei etapa. Eta... 6 egun, 6 etapa orduan. Hori da. Berezitasune... 1 kilometro lagunean? Bai, median beti urtetan da 1 kilometro. Eta berezitasune da, ez dauela markauta nondi joan, bale? GPS baten bai badeko zurruta. Hola, desiertua eta hi venga, aurrea. Bai. Azkenean deko zu... Bideo na, o bideo gogorra, o... Danetik, bai. GPS baten badeko gu track bat, ez? Baina track hori aldozu zure neurrire egin be bai. Deko zu etapa guztian 4 punto, obligatorio pasetako,
eta gero nahi dozun lekutik joan, horri puntua pasa bar. Vale. Azkenean da Dakar bat moduen. Hori bai dela Dakarra bezala, ez da? Autentiko, Hori da, Bai, eta ama. egun batean daude dunak, eta, bueno, dunetan de bai bere teknika badauka bizikletakin pasatzeko, eta... Zertu azte, gorpila potolo horietakoakin, zean, ni guain landetan ikusten dian horietakoak, ondartzatik an? Hain potoloak ez, baina bai saiatze gala aldan potolona ematen zergatik ondarretan flota hoitezu. Eta presioak asko geisteria de bai, ia presio gabe pasatze gea ondarretan, eta gero pustu, eta... Toterreno gustutzen dian bezala gurpilak, Igual. Ope. Eta, proba horietan, ura eta ze hor lehorte handia, ez da? Bero asko pasabiarko da horre, ez da? Hor zuet gutxizio, horre, ez da? Eta gero abitamentu bai, bueno, asko dauz, baina askotan eskazak izaten dire, ez? Eta bertatik pasaberraiz, porque igual beste legoatik pasatzen bai. Ez, hori organizazio aldit behonditen dauriz, hori da punto bat obligatorio pasetako orduen. Eta bertzeko sano, salbo, ahola eta tira parante. Eta saiatu berzare bai, ura botellako izaten, zergatik, bueno. Hori bai. Han bai badakizu... Azkenan, kondizioak ez dire emekoa moduen, ez? Da, lobe bai, jaima bat eriten dalo, deskantsoa besta bardine, orduen... bueno, proba horre berezitasune badeko. Ze ona, eta ze fetxatan diten dian? Egualdean, udara banden gogor, ezin izango da ibili handikan, ez da? Hori, apirila, maiatza inguruan ite da. Apirila, maiatza. Baina, guretzako lehenengo beruak bezala da, eta, ostras, aklimatatu gabe jutezera, eta... Claro, mendikan area, de repente uda baino gehiago. Hemen uda baino gehiago. Hori da. Bai, irten da. Eta zenbat indituzu hori, zenbat biderratea zate hortan? Julena veteranoa da. Bai, Nik gain dut 14 bostaldi. 14 bider? Ai, ama. Jarraian ganera. Jarraian? Urte bat kalein gabe? Aurten kalein. Aurten inde kale? Aurten baiz, aurten lehen esan dugu moden, Kroazian egon gara, eta, bueno, tetxak gaiti dana koinziditan zauden, da ezin izin gara. Eta zindek, deskantzatu beste 14 segida honiteko? Ze hona, merita handia duka, hainbeste aldiz urtero, ez gaixori jartzeare bai. Karo, zeratik hori... Oide, gorre hon berraiz a tope, eta egun horta ondo iritsi, fuerte hon, ez tek igual, etapa badakakea gorra, baizik eta bata bestian atzeti, zei egun, nola kudeatzen dezu horrea iristeko elikadura, gorputza, guain zaudeten bezain flako iriste zeate, igual pixka garrazak egiokin, aguantatzeko. Igual gitxio bat. Gutxiokin, katxiz la amar. Ez ditugu gauza espezial egiten, bai, ez denetik jaten etxean, eta bueno, bai zaintze gala, baina bueno, agian guretzako ere baia profesional ginen urtetatikan, oituta gaude, ez bizitzen mota hortara. Guainetek hainbeste, lehen oite zenuten bezain beste. Hori da, ni askotan nire lagunak edo onduan, eta jode, nola zaintzea iz, eta niretzako da... Zigaurren laua jandia, Hori da. Bere surtetuna, hori da. Eta zuzen bat aldi zindezu Titan Desert hori? Nik ez dakit, Arabian uste bi edo inditula, berritan indetela, eta beste lau edo Marruekosen, eta Almerian ere bai, Almerian dedite da bat, eta hori da. Bikote, ingo jazu hori zurituta, baina laukitxotan indare bai, jain saladiako izango gogon bezala. Bai, eta haueke bai. Bat laga ez zuritu gabe, bueno, gero zurituko deu, gainetik botatzeko. Baina hori, ja, jun laukitan iten. Eta bertan botatzen, eta jungo gea gio arrautzea, gainuntzeko osagaiak bai botatzen hauen, enkurtiduak. Eta entrenatuta zitezu, bakarri bizikleta gainean, gimnasio asko mate dezue, korrikare bai egiten dezue? Nik batez be bizikletan. Bizikletan. Azkenean gustatzen zaiguna bizikleta gainean, eta bai, agian lesion bat eukieske edo gimnasioan edo, saiatzea pixkat, lesio eukiesun inguru hori fortalezitzen edo zerbait, baina bestela... Errekai eukiteko hortika... Hori da, indartxuko iteko hor... Bizikletan dana. Hori da. Eta nola kudeatzen dezu, Eleno, masajista, dietista, bestia, guain jutezaten masajek eta golako kartzea, o ez hain beste? Bai, etxean gaudenean, bai, eta lasterketetan eta badukazu aukera hori de, bai, baina, bueno, guain... Nik aldaketa ondiena profesional mundua utzi nunean hori izan zen. Profesional munduan iritze zinean etapata gero, autobusera, ja masajistak zure bidoitxuekin, rekuperatzen hasteko, autobusean dutxa, dutxatu, erropa kendu, sare batian sartu, uegunean garbituta, eta guain dena zuekin berdezu.
bai iritsiteko etapare bai, hantxe edo dutxan bertan, edo ropa garbitu, sekatzen jarri, urrengunerako preste goteko, hori aldaketa handia. Truko bat nima sekator dutxan, ni ere bai surfea eta kanpo juten oken azte guztia, eta gio bateatzen hau, eta dutxa bat hartzea juten hau, eta dutxa sartzeaiz, kantzontzio lurrea, galtzerdin lurrea, eta lurrea jute izan zaiten, la, zapaltzen, da... Txinbo gauiak inatote, eta venga, txintxilik hartu eta listo. Baina garrantzitsua da garbitzea, zergatik, adibidez desertuan, gatza asko botatzezu, eta batez ere, kulotian batez ere, azkenean asintua eta tarten gatza baldin baukazu, horrek itituzu abrazio handiak, eta gaizki pasatzen nahi ez badezu importantea da garbitzea. Ikusi nik sare sozialetan eta ateatzen duela asinto bat moitu iteala. Esatu ez dara, hainbeste irritatzen ipurdia eta bizkarra hobeto jutela. Proba, zuentzako igual vuelta atrás, izango, hainbeste urtetak gorriungo bat gorde berdiak. Vale? Alegin duko. Justu bilina, baina bai, iritsi gaituko, ondo. Ni ondo haina, gola naidek? Ezin hobe, oitan apikatuko jonea, arrautzak eta honea bota, eta ni hasiko naukena ere baidek, hau ese botatzen. Hau pikatu, eta bertara bota. Eta hemen, indeuna da, honek ja, irekin bat eman digu, eta iragatzingo jatemen. Horrela, hemen txepoldea jarri, ura botatzeko, errazka ez da gaula hemen, eta hau, bakau ja, eskaldatuta, gio salteatzeko, hola, eskaldau txiki bat, hola, berde, sano, eta kurruskari pixkateoteko. Bueno, nola guaz? Ondo, habilidadia bakazue, labanak, zukaldia eta nola kudeatzen dezu egun horietan, ze jatezue? Baitu, Marrokozen gitxi. Bai, kuskuxata. Dieta oso eskasa deko guze... Garbila. Bai, azkenean tripa ondo zaindu behar dugu, azkenean ez da oso itute bez, hango... Pikantek eta historiak eta saltzak eta dan, orduen, hainbar da biok nahiko zainduten gara hor karreratan, da jaten dugu bakarrik arroz egozie, patata egozie, atuna purtxo bat, eta... Moldea, eraman berko zuen da, moldea huin da, atuna, patata, arrautza... Hartuko genuke dago zerbait. Gaur baino gutxio bota. Olio berdina bota eta bertan hartu. Bai, gitxi jaten da, gitxi edo beti bardine, bentset. Hau hemen lagako ju, eta horiek ja bota honea. Venga, bai, horrea bota. Beti berdina orduan, etxate aspertzen. Bueno, azkenean azte bete txoda. Karo, hor zaude buru belarri zaudenakin, da azkenian igual etxate tasko zentratzen, bueno, zentratu bai, baina etxateko osatzen jutea jaten. Olegilla. Bai, zaiatzek gade bai txetikan urda espiko pixkatetola ematen, enbaz hauta eta hola, eta ondo sartze da, gatzak asko rekuperatzituzu urda espikoakin da hori, eta badazkau gure trukotxuak. Leno adibidez, hori, moztu hola, pikatu lontxetan igual txiki borobiltxuakin, eta honea gota. Leno adibidez beti izan gelak, gozua, eta guain gatza gehiago, lehen ematezun gatza etzala ingarrantzitsua, baina esatu oso garrantzitsua dela, ez da? Bai, batez ere kalambreak eta ekiditeko, baina bai, gelak eta horieke bai eramateitugu, ez? Baina, bueno, horieke bai azkenean kimikoak dira, eta, bueno, hori bai kontutan euki berdezu, eta agian momentu azkarretarako utzi karreran, baina, bueno, alda neurrian natural jan. Gaztia xaten iendan amarro, baina edadia gora, zain estripetako arazuak, eta bai. Bai, aldatu indeu, alimentazio aldetik bai karreratan daulan aldatu, nahikotxo bai. Zer aldatu zaizue gehiena? Azkenean lehenko denporatan beti esan edo txokolate zatitxo bat, edo membrillo tal, da oin da, imarrezen da, dana kimiko moduen, dana barrita moduen, dana holan. Hori aldatu dut, oin batez bebe bai, igual jakasik alimento guztie, uregaz naztuta eta bidoian eroten da. Batidotan sartuta eta denga barroa. Bai, hori da, zientziak ja, osko aurreratu du bai, eta gero eta azkarro dijo azkarreretan de bai, ez? Eta azkarro erresagoiteko eta gorputzera de bai, asimilazio azkarro izateko, ja zientziak lortu du bidoi batean, 80 gramo karbohidrato edo 100 edo... Sartzeko posibilidad. Biara munian gibela gindaiko, hori da. Leno, txikitua gatikan, eta guain batidua gatikan, igual, ikatzi, lamar, beti zehose. Eta gainera, bai geloiek eta oso, azukre puro-puroak dira, ez? Eta insulinak eta denak topera jartzeituzu, eta, kontu zibilioak gauza dira. Eta zuei bikote, zer gehiagantzi zuen zehazki hau itia? Osea, etxetik denboralden batzuk junin bihar guan digan, ezin etxen geltu beti, ose? Azkenean aventura
beste aventura bat topau, da bai, etxetik urten, da oporraldi txikitxo bat aukin, da lagunek egon, da lagun barri egein, da, bueno, bizikletaz gozatu, bai. Baina oso ezberdina lehenako gotik, Osea, nik errepidean ibili ginen bilok, ez? Eta asfaltua ikuste genuen denbora guztian. Tarteka mantxo gogoazen eno behatzen genuen eskuin esker, baina, bueno, munduan zehar ibili, baina ezagutu gauza gutxi. Eta orain aldiz oso ezberdina da. Bai, kompetitiboa da, baina gozatza ere bai, eta bueno, egia esan oso ondo pasatze. Ez da gazuela horre gaina atzian, esan dezu magia, misterra, bestia, ekipoa, presillo hori. Eta ere bai, esan deun hori, ez? Asfaltu utzi alde batea, eta bai mendilan, edo grabiletan, edo gauza ezberdinak, estimulo ezberdinak bilatu, ez? Bueno, guantxe jarrituko dugu hitzeiten, zeatik hemen eukiko genduen lau programa egotia, baina bitarte jungo gea orekan batea, lekeition dago, eta ikusiko zue, aholkoak emango eskigue, ba hori, hasteko, martxan jartzeko, denboraldiai aurreiteko. Guazen ikastea. Kaixo, Joseba, hemen gauz lekitxon barriro be. Olatzeki gure naz, orekan bateko arduraduna, eta gaurko honetan, talde kiroletako denboraldi aurrea prestatzeko, ariketa batzuk ikusiko doguz. Talde kiroletako aurre denboraldira ondo aiagateko, ez eukitzeko lezinorik eta egoera fisiko nian aiateko, hemen daukagu Unai Rementeria, guaz etzen daulan, bertoko prestatzaile fisikoa da, eta lekitxoko futbol tandian txokatzen dau. Orduan, hemen, ariketa batzuk erakutziko haitxuz. Bueno, lehengo bloke honetan, potentzial handuko. Abiadura irabazteko, ariketa proposa diraz, indar ariketa sartzen dauz, baina potentzi modura bebai. Potentzi ariketa honek, futbol zelaian, gero lantzeko, abiadura landuko eta hobetu bebengo dugu. Bigarren bloke honetan indarra landuko. Momentua da, karga handizak sartzeko. Beraz, gure indarre maila hobetzeko, momentua da karga sartzeko. Bale, amaitzeko entrenamiento kardiobaskularra egingo dugu. Serize motxak izango dira eta askarrak, eta deskantzo oso gitxikuak. Kanpuan egongo baginin, alko gendunein korrika, harin, baina ongo kasuan bizikletan egingo duguz. Horreaz, lortuko duguna da, hobekuntza metabolikoa garatzia. Bueno, animaten dugu, kirol taldetako aurre denboraldira begira, sasoi zeltzeko, profesionalen eskutan ipintxia eta entrenaten segitzeko. Orekan bat kirol klinikatik, lekitxotik, agur bero bat. Bueno, haupa lekeitio, haupa orekan bat, eta gora bikote. Egia esan ze garrantzitsua dan, ez da? Martxan jartzeko, zuen baino beto zene jakingo. Zuen emate aldizue denbora, hola, eserrian gelditzeko, gero arrankatu inbiarte, zelo zuen beti martxan zabete ia. Deskantzua berko zue. Bai, baina gitxi, nik azken aldien ja beti dana egiten da segidu. Ja, linea, jarraian, hori da. Inoiz ez gehiagi, baina gero probetan bai ongo zate top, ez da gero horita gero deskantxo bat etorri beharko, ez da? Bai, probak eta gero bai buruantzako eta bai fizikoki, bai agertu zule egun batzuk deskantzatzeko, ez? Baina, bueno, mantendu beti. Beti mantendu. Bueno, lanian jarriko geha, aurrena lana bandatuko ditut, hemen behitu potontzia, hemen dakazu bi arrautza botako dituzu, gio txorrota bat ospinana, eta gero ekiloria dakau hemen. Honekin ingozuna da, eta gatzakin maionesa, bale? Ia. Kezkaen bat? Zai, ba. Ibota bi arrautzak. Hau, erdia baino pixka gutxio. Eta gero, gatza, hola, bildurri gabe. Eta hau botatzi hori bai erdia, hola, bale? Vale. Ingoek eta ligerito balin bado, pixka gehiago botako jo, loditzeko, bale? Eta zuk Aimar, jarraituko zu, hemengo nasketakin. Ingo itutena da, bitu, bi haue gordeko ditut hemen. Gero jartzeko. Hori da. Hoi da. Eta, hau txikitu, bertan sartu, eta egaluziare bai. Nahazu ja egaluzia bertan sartu, eta sardezkakin hortxe bertan txikitu. Ados, perfecto. Vale, hemen bi sardezkakin hola, rarrarra, eta txikitu bertan. Eta ningotena da, urdai azpikua txikitu, baratzurila, eta martxan jarri hemen gure bainak salteatzeko. Bueno, bikote, eta zuek, hau ogibidia jarraitza aldu izaten. Honetaz alda bizi o ezin da bizi? Ez, ja hori temporada hori ja pasasa profesional maila. Bai, on ja bakotxa bere lan adeko, ni Bilbondeko denda bat, bizikleta denda bat,
Betikoa, ez da? Aita mana izan zana, eta oin ja... Nola deitzea, eta nun dago zehazki? Nun dago zehazki? Diputazio galean, Bilbo erdi. Bai. Eta guain harrera bat abilo kudeatzen dezu. Hori da, bai. Badaro guz ja, denda padaro ja berro eta berrota 6 urte. Eta hor gabiz, eguneroko lanetan. Buru belarri. Kabalakin ber, kalendario eta ondo aukeratu ber, ez lasterketana bakarrik, dendakoare bai. Dana barkatze aldizkik arrebak. Azken aldien bai. Ondo. Eta zuen bizikleta dendan, oso espezialitatuta zaudete ere bai bizikleta berri hau eta jendia kaleko bizikleta berri, ose zerta zaudete espezializatuta? Bueno, azkenean egon barzara aktualizazio guzti, ez? Azkenean bizikleta barri ikurtetan izena, modalitate barri, beti egon behar da eguneroko zeretan, ez? Eta espezialitate bat esteko guz, danetik dugu, ez? Bai, danetik dugu. Eta adibidez, bizikleta guain elektrikoak eta asko saltzealdia, holakoak bai kudeatzen dituzue? Bai. Azkenean hori beda... Eta jendeak eskatzeuna alegeia, esan? Eta azkenean batan ikusten da, ez? Hori eguneroko... Bideatan da ikusten dana da, bizikleta errepidekoa, elektrikoa goin mendien, elektriko pilo bat dauz, grabelekoa bai, bastante gora dator, eta badeko bai. Eta nola daka izena dendak? Bueno, nire abizena moduen, ez? Ciclos Zubero da. Ciclos Zubero, míticos en Bilbao. Mitikoa, hori da. Mitikoa, ona. Ederki, bueno, eta Aimar, zu ze jarraitzen zu, erropakin dagoela jarraitzen duzu? Hori da, ez, komentatu dugu baino gehiotan, eta nik, etxondo markarentzako eite delan, eta, hortxe jarraitze dugu, daukan esperientziakin, eta ateratzen dian oi alberriakin eta probara jartzen, eta lasterketa hauetan prototipoak ere amateitugu probatzeko, eta imazde pixkat iten. Lortu ditu oialak bintzat juteko zuek, ez da, Bai, normalean jutegan taldeantzako eta diseinua eta ni enkargatzen naiz horretaz. Bakoitzak esan dugu bere lan aukala, beha mekanika eta ni pixkat azalataz enkargatzen naiz. Hemen notatzek, askasa zen azkan mekanikoanak, askasa da, Gio, dendan zeitezue, asko saldu eta konponduta askore bai? Bai, taierra dugu oso potentea bai, da, azkenean kasi euneko 50, ez? Nitanetik iten dope bai, bai bizikletak saldu, bai erropatan, klienteri atenditu, eta batez be mekanikoa. Eta barruko lanak bai. Hori da, batez be mekanikoa. Bai, azkenean niri gustatzen jatan hori da, Mekanika, bizikleta montau eta konpondu. Asko aldatuko zan mekanika guendala, adibidez, 10, 15, eske kiston evoluzioa izan da bizikleta, eta, Danian bezala, baino bizikletetan ere, eta guain bateria askoak eta jarrin berkoa iz, ezta? Bueno, tokatuko zaizu. Azkenean da konstante bada, ez? Beti egon barzara hori. Ikasten da aktualizazio guzti egiten, ez? Niraita zizanetik ona, asko aldatu da. Zuraita ia soldadoriak inan, lotzen, martilloa, jabe inglesa eta martilloa, eta bizikletak... Gepezia eta bateriak, eta... Eta ordenadora gazbe bai, konponduten dire bizikletak, ez? Bai, sartze zaio kotxea da bezala, bezala ganda hola. Elektrikoari, da kambio elektronikoari eta dana, ja ordenadorez bai, konpondu aldogu ja bizikletak. Oindala 10 urte, kasi hori izan... Kablea eta normala betikoa, eta oin jaba baitu. Eta guain dana iman behar. Danari, hori da. Bueno, hemen, eman maionesai, gatza botal dio korrea? Ez. Vale, gatza ni botako joat, desinte berri zateu, Hola, txak, eta txak. Vale, eta guain, erdila hola bota horrena, bai? Vale. Eta gero, nik iten detenian, ekiloriakin, gustatzen zait, oliba pixka botatzia alineatzeko bintzat. Dana oliba alin bada, oliba zapore gehiagir hartzeko, baino, kiloriak initen badu, oliba txorrota botatzen jotola ikutu txiki bat emateko. Eta hor guain birringailua azpin sartu, eta gehiagi altzaga behibili. Vale, hauek listo, hauek ere bai, pilonea. Oide, beha jungo harrapatzen. Beha, batzutan presa eukitzen jau, eta hor du moztutzea. Bueno, eta zirrindularitza, zenbat urte utzi ezuela profesionalizatia? Nik dauneko 7 urte. 7 urte? Bai. Eta zuk? Nik gehiago. Zuk gehiago? Bai, azkenean nire profesional bizitza laburtxo izan zan, 3 urtetan bakarrik egon nintzen. 3 urte egon zinan. Bai, gustora. Bai, baino. Inakoa kondo. Guain heldu goraino, ezin jobe. Hori listoak bueno lain pixkat, bikain. Eta hori ningo zuena erdila batea eta beste erdila bestea. Listo. Bai, hori listo dakau. Betu ingo dugu horrela. Hemendik aurre bak ikusen egin, maionesa. Hortik guazen. Agatra.
oide. Danerako doble lengua aldi, Abitu aiamentotan, ni maionez aitea. Iepala, abonea, hori horrea. Emango izu, goiara pare bat, sardezka bi badazkazue. Hori da, bat iretzeko. Bat batian, da bat eta bat, eta bestia bat eta bat. Erdi eta erdi. Bota erdila eta erdila, eta dena nastu. Vale. Earki goaz, hemen. Hemen hau ja, itxura errartzen nahi da. Guain urde azpikoa gotako jau. Urde azpikoa pixka gorritzen da nian. Lekak gainea. O bainak, eo zuen nola ditzezue. Bainak. Bueno, eta bikote, gio ez dakit. 100 libretan, oporralditan, ze gustatzen zaizu egitea? Ni oporralditan onda zaraioten az normalean. Vale. Baina, bueno, azkenean bakarritak egunez bizikletan ibili, biziketa beroan iten dugu. Oporraldietan bai, biziketan egiteko zer. Ez astuteko. Hori da. Eta ondartzaldea ze gutezea, noa gutezea? Bizkai aldeen? Ez, ja, aldatu iten dugu apurtxo bat. Ego aldea, o Mediterraneoa. Etxe inguruak eratu eskero beti zauz laneko gauzekaz pendiente, orduen ba. Hau da, argila saltau du, ez da gizai sartu da. Azkenean, Mediterraneo aldera joan, da han oporraldie pasetan. Ona, familiakin, du esen bedazkazu? Ez. Vale, bikotiakin orduan. Lasterketan gaudenean de bai aprobetxatze du, ezagutzeko, eta... Claro, lehen esan duzu bezala, lehen jute zinaten, buru belarri, lasterketatik masajetik ezea, eta demorik ez ezagutzeko lekua. Australian egon ez dakitzu ez da. Hori da. Eta guain bai hartzezu igual bukatu lasterketa eta biegun gehiago, pixkat gehiago geldituta goxatzeta. Azketan buen luake bai ez dira egunan berten izaten bukatuta segituan, eta bai alegintza gara, zerbait bisitatu, edo zerbait berezia ezberdin egin behintzat, ez? Bueno, guain inberduna da, betu. Honea bota, eren bat, irutan inda horrea bota, gutxi gora, Vale. Eta ingo deuna da, betu, lagundu zen, nik aurrengoa. Botako zu hori da, erentxo bat, eta salpaldu ingo zu horrela, bale? Horrela jarri, txaka, eta zapaldu. Eta eren hori botatzen zuen, zapaltzen zuen, horren ia erdila. Gio beste geruzatxo bat, eta hola, holako bi geruza eta holako 3 geruza ingoitugu, bale? Perfecto. Bueno, a ver, nola teatzen zaizuen. Alde zuen moduan. Hoi da. Hemen, leka botako ditu gainea. Hemen 2-3 minutu euki, txaka. Eta... ze gauza erra, Gio tortze zatenian, esan dezuen bezala, hainbeste egun nola menu gutxako zukaldetzeko tristetxo hori jaten nola patata egozila eta pata. Zer jatezue, zer jateko gogua eukitzezue? Txuleta. Txuleta nik ebai eukitzea gogoa. Onda, txuleta orduan ze egute zate. Rekuperatzeko. Eta, zardote irajun, o sozidadea jun, o nola itezue? Denetatik, ez? Denetatik. Eta gu juntatu ere bai, taldekoak bai juntatzea hola tarteka eta oiulenen etxian, edo baskaritxo batin, eta anekdota kontatu, eta... Anekdota baldaka zuenei kontatzeko. Hainbeste kilometro indagero kistonak bikoitu zuen, ez da? Denetak. A ber, xelenbre kontatzia dauna, kontatu? Ez, adibidez oaingoan Surafrikan, Ego Afrikan gabiltzala, askotan emate du hemen, basuan hemen bezala guazela, ez? Eta hemen basuan, igual basurden bate bat atzaizu. Han tximinuak atatzea. Tximinua, demente. Agordatzen ez nola guazen, igoera luze batean bio bakarrik, eta alakoetan ikusi nun zerbait mogitzen da, hau beneratzean zigoan, eta ikuste aldeko hori, eta tximinua, eta bazpare gora azkar, Claro, basurdiak igual bildurratxu ematen horitutak itxabe junitin, baina tximinua ez, igual platanua ikusteik hemen igual, horre ganazekak. Moten da. Beste kapatxo bat. A ver, txiriki txarraka, txiriki eta txarraka. Ezin hobe, nik hauek hola jarritu dotore jartzeko, hauek ere badazkat, hori bai, plateran bilan ikoa, ze hoire bukatzen nahi zate. Vale. Patata da listo. Vale, zoz ez bada sartzen, hola xe utziko dugu. Ez da kuido ikan, lasai. Patata purtxo bat da listo. Bai, betu zehingo dugu, guain. Patata purtxo bat. Azken nahi. Oide. Eta hau normalian, honen eizatean da, otzgailuan sartu, eta pixka gortzean ian, gero desmoldatu eta txukuna gora. Errezago erabiltzeko. Baina gaurkoan, bakizue, telebizta hola izatea, eta gaur egun bat hor, eta buelta emango jo, eta ea, aurrenengoan ondo gelditze zaigun. Aderre, hola ite jot, golpetxo bat, dena bera jaizteko, eta honi ingo jouna da guain. Txak, hola jarri, aurren atako deu, papel gabe,
hola erresago bateako zaigu. Txak. Gio honeire, txak. Vale. Hau, berrera biltzia badakau, zehazte usikindu. Hau bai, sakarrontzira botako deu, hori ez organikoa dela. A ber, hemen egun batzu jarretzen. Venga, guain danakin bat. Hau, zua itxaliko deu. Vale, horrela xe. Hemen ningo deuna da. Beitu, A ber, hemen. Jarriko jo. Goiaratxo bat. Maionesana, hola. Zuek hau ezin, bale? Karrean txoazten nian ezin, Baina, bueno, hola, brillitu eta leunak editzeko, hola, krema pastelera mazuta. Bale, hoi alde batetik. Bestetik, honei emango jo, horrela, gorringua. Bale. Eta sobratzen zaigun gorringua, ez dugu inoa botako, bai, honea. Taka, venga, aprobetxatzeko. Venga, bestalde, sardezka pare bat, eta hau dotore jarri. Txak. Vale, tomatiak listo. Hauek, hola, behitu, moztu ditutola jartzeko. Txak. Zeiten zu hola denboa libetan, ea bat aldituzu hola liburuako, komikiako, zeiten dezue? Bakutzak bere lan aska. Julenek urrengo etapa ikusi diseinatu, nundi jungo gean, eta ordena horrean behiratu, traka behiratu, eta nik pelikulak ikusi. Eta nik pelikulak ikusi, bakoitza berian, ondo ziok hori. Bueno, eta hemen txe, botako ditugu hauen erdik, hau izango zanola mai erdiratea, eta lau bosten artian banatzeko, Ezin hobe. Eta hemen nire behar deuna da, guain, gainetik, arrautza bota, eta behitu, ze plater kombinatu, egarra indiun, Egarra itxurazekak, bai. Bueno, launak, honekin gelditzea hemen, eta zue bikote. Lasterketa hundiak baina kontu zin da lasa ibili eta osoik etorri etxea, bale? Hori, batez ere disfrutatu eta hori da, esan ez. Eskerrik asko etortzea batik, horre bat, urrena hemen egongo gara izai, eta zuek etorri eta guri goxatu arazi, eta gu hemen izango gara biharre bai, launak. Aio, ondo izan. Agur.